Zurrelako butaka saioaren azken txampan sarturik iritsi da momentua, gustatzen zaiguna, badirudi lehiaketa moduan hartzen dugula, baina gaurkoan kritikarien solasaldian sail ofiziala izango dugu bereziki izpide, naiz eta perlei ere tartetxoa eskaini. Horretarako gurekin ditugu gaurkoan Gontzal Agote berrierako kritikari moduan dabilena, kaixo Gontzal? Kaixo. Eta bestatik kan Xabier Mendigun Elizogi sustaturako ere iruzkinekin dabilena, kaixo? Iepa da noi. Bueno, aipatu dugu sal ofiziala, dagoeneko denak ikusita. Dandanak ez, aurtengo sail ofizialean baziren lehiazkanpokoa eta gero emanaldi bereziak, horiek ez ditugu... Baina lehiando denak bai? Bai, eta lehiazkanpokoak ere bai, baina gero berezi horiek, Diego Galanena, Bigazulunaren dokumentala, ja alde batera utzi dugu, zinezkoa zen, dena ikustea. Orokortasun batetik hartuta, maila bera, zer iruditu zaizu aurtengoa sail ofizialari dagokionez? Ez da aparteko desastrerik izan, beste urte batzuetan izaten dira bizpairu pelikula, izaten duzuna nolatan ailegatu dira sail ofizialera, ez da agian desastre handia egirik izan, baina goi mai maiako pelikularik ere ez dut ikusi, esan nahi dut, bueno, pues, pelikula txukuna, balekoa, tropelekoa, asko, baina destakatzeko moduko gutxi. Dena dela, badakizu, kinela egin behar dugu. Eta zuk aukeratu beharko bazenu gustoko bezala zeinek irabazi beharko luken, zein izango litzateke? Nik neuke emanen banuke, beste inorekin eztabaidatu behar izan gabe. Bona, egin mazu Xabierekin, baina bestela. Nik Nocturamaren alde egiten dut. Asko kaipatu duzu, eh? Bai, naiz eta jakin, zaila dula... Ez duela jasoko. Ez duela jasoko... saldirik esan nuke, saldi txikiren batak, oso. Eta orain, noski, Nocturama guztu duzu zuretzako dela urrezko maskorraren irabazlea, izan beharko lukena, baina benetan, gorputzak zer esaten dizu, zeinek irabaziko duela, agian zure gogoaren kontra? Zaila dago, lehen aipatu duan bezala, nire ustez, hor badela pelikula multzo zabal bat, agian gehiegi destakatzen ez dena, asko arriskatu ez dutena, nik esaren nuke, bueno, bada pelikula bat oso klasikoa, ongi egina, eta gainera kontutan hartzen balin badugu, Billy Auguz dugula epaimahai buru, eta bera ere nahiko zinemagile klasikoa dela, Lady Macbeth da pelikula hori, bueno, ez du aparteko ekarpenik egiten, baina esan bezala oso ongi egindako filma da, eta bestela ere, bueno, ni ikusi nuenean gustatu zitzaidan, baina gero egunekin gero eta gehiago etortzen zait burura da Jesus, pelikula deseroso bat, bueno, realitate gordin bat izelatzen duena, baliabide txikirekin egina, baina nik uste ere horrek izaten aldula sariren bat eskuratzeko aukera. Dena dela deserosotasun horretan playgrounde gainditzen du, ez? Dudarik ez, aurtengo sail ofizialean izan den pelikularik polemikoena, komentatuena. Estanda moduko bat. Playground izan da. Eta ez da pelikula beragatik, esan nahi dut, azkenengo sekuentziagatik. Estela, pelikula modu batean ere ikia dago, modu txukun batean, baina gero azkenengo sekuentzia horrek markatzen du erabat pelikula osoa. Nahi duenak ikusiko du, zalantzarik gabe. Xabierrek galdetu behar diogu, sail ofizialari dagokionez, ikusterik izan dituzuen artean, perlak ere ikusi dituzuen bat, zein nabarmenduko zenituzke? Bueno, sail ofizialari dagokionez, Gontzalekin bat natorrela gauza batzutan eta beste batzutan ez. Bat nator oroar maila izan dela nahiko erdipurdikoa. Eta ni oso klasiko bihurtuta nago, eta orduan ba, Nocturama edo Jesus, baino nahiago izan ditut ba, thrillerrak eman dituztenak, thriller espainolak... El hombre de las mil caras. El hombre de las mil caras, ondo zegoen, eta gehiago gustatu zitzaidan bestea Que Dios nos perdone. Bai. Nei gustatu zitzaidan naiz eta Gontzali ez pelikula islandiarra. Bai. Niri ere. Eta American Pastoral guain ikusi dudana ere gustatu zait.
eta Lady Macbeth ere bai. Hau da, faktura tradizional eta ondo egina dutenak gustatu zaizkit. Bestela deigarri iruditu zait, eta aipatu diazu perlak egin konparatuta, sail ofizialerako aukeratu dituzten pelikulak onxeagoak edo txartxeagoak, arriskatuagoak edo zain beste izateaz aparte, islatzen duten mundu ilun, goibel, esperantza gutxikoa, ez da? Adolescentzia violentozko giroa asko agertzen da, eta, bueno, batzutan nabaritzen diozu intentzionalidade bat, edo beste batzutan ez, eta igual intentzionalidaderik ez hori da, iztuzun deriak erakutsi nahi izan diguna, ez da? Baina, bueno, oroar, hautatzaileen aldetik, oso giro iluna aukeratu dutela, bataz besteko kolore moduan. Alegia, argia falta. Argia edo esperantza, filme argitxuagoak. Edo, Filme argitxuagoak, bintzat. Bai, o alaiagoak. Bai, bizitza edo, bera bat, bizitzak daneti dauka, ez da? Baina hemen, badirudi, euki dutela, ez, eske, filma alaiak edo sartzen baldin baditugu, tontakeriak izango dira. Eta holako kere gondia, ba, kolosal adibidez, etzan lehiaketakoa, baina, bueno, tonto xamarra da pelikula moduan. Baina, bueno, oroar, ez dakit, perlai buruz ere galdetu didazunez, bai. Ba, bueno, kolorez anitzagoak zirela esango nuke, eta, bueno, ba, adibidez asko gustatu zitzaidan Ken Loachen pelikula I, Daniel Blake, edo Ni, Daniel Blake izenekoa. Bai. Zinema soziala da, errealismo soziala edo daukana, ba, gizarte laguntzen eskaskeriak eta salatu nahi dituena, baina ez da panfletan erortzen, eta pelikula sendo bat egin du. Nire ustez, Loachek aspaldian egin duen honen, eta ustez Cannesen saritu zutela. Bai, eta gaina badirudi, izan dela, bakarra ez bada, bakarrenetakoa, kritika osoari konbentzitu diona. Bai. Alegia oso txalotu izan da. Neri asko gustatu zait, estetikoki oso politia irutu zait, Ozonek egin duena Franz izeneko pelikula bat. Ozonek egin izan dituen pelikulak oso gaurko gizartekoak dira, eta hemen kasu honetan, ehun urte egin du atzera, hau da, Lehen Mundu Gerra bukatu berritan egin du pelikula bat, txuribeltzean filmatua, oso ederra estetikoki, eta kontatzen duena melodrama da, ez da? Melodrama klasikoen moldekoa, oso zaharkitu alde horretatik, baina, bueno, gustora ikusten dana, eta estetikoki asko gustatu zaidana niri behitza. Eta hola, errepaso azkar batean, ba, Verhoeven da, ba, Desafio Total, eta Robocop, bai. Eta Showgirls, eta Instinto Gásico, eta loko gauza. Argilunetan da bilen zinegilea. Eta, bai, baina oso komertziala izan da berak bai. Egin duen zinea, eta kasu honetan egin du gauza askoz arriskatuago bat, El izeneko pelikula bat, Isabel Ipertekin, eta da oso emakume gogorra, bihotz gabea, eta, bueno, ez dut kontatuko pelikula, baina... Baina gustatu zaizu. Nola esan da, psikologikoki bortitza da, alaka, janek ekartzen dugu gora, baina puntu komiko batekin. Eta deserosotasuna sortzen dio ikusleari, baina aldi berean, ba, gero pelikula gogoan geratzen zaizu eta bueltak ematen dizkiozu. Orduan, bueno, horiek nire aholku nagusia. Gontzali bezala galetuko dizut, zure ustez, ze filmek irabaziko du Urrezko Maskorra zuk nahi duzulako, eta gero, zeinek irabaziko du? Jo, ez dakit. Nik aipatu ditut batzuk, hori ba, thrillerrak, espainiarrak, islandiarrak, Lady Macbeth, historia tragiko bat, 19. mendean gertatzen dana, eta American Pastoral, eta nik hoien artean ikusiko nuke, edo, baina, bai, auskalo, aspaldi nago dituta, iritzirik ez ematen, eta, bueno, eta kinieletan ez sartzen. Bestela, gainera kaldu ikon nuke. Eta bereziki bai galetu berezu ezen, noski, ondo dago aipatzea eta azpimarratzea gustatu zaizkizuenak, baina bada bereziki gustatu ez zaizuen filmerik? Batzuk desagradableak egiten zaizkizu, ez da? Baina ez zuzendariaren trebetasun faltaz, baizik eta... Historia. Historia bera gogorra dalako eta modu gogorrean kontatu. Adibidez, Jesusen hori gertatzen da. Pelikula poloniarra ere ez nuke esango gaizki egina dagoenik, baizik eta intentzionalidade osoz horrelaxe kontatua dagoela, ez da? Laksa bat, bai. Beste batzutan berriz, gehatzen naiz, adibidez atzo gauean ikusimen pelikula korear bat, ego korearra, eta ez nion harrapatu zentzuan nundik nora zikoan, eta igual diferentzia kulturalak ere izan daitezke, ez da? Pelikula txinatar bat ere bazegoen sail ofizialean, eta, bueno, beste pelikula txinatar batzuekin ez bezala honekin, ba ez nuen konektatu behi egin.
bazuen alako ipuin klasikoen moduan kontatze bat kamara borobil batekin, eta esan duzera, ui, ze politia, ze detalle originala. Baina gero, ba, pelikulak nahiko gotzutzen duen, baina gero, korearra gehiago la, zera, decepzio moduan, edo, zaki. Zure kasuan, Gontzal, bada bereziki baten bat esan duzuna, jo, ba, hau, gustatu zaidana, bueno, zuek aipatu duzu, Islandiarra ez zitzaidan bat ere gustatu. Bi baten kontra. Bai, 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 badakit, baina pelikula horrekin asarratu nintzen. Asarratu, ah, bai, eh? Bai, thriller bat da, baina nire ustez trikimailuz beteriko thriller bat oso oso generikoa, bat ere sinesgarria ez dena, eta pelikula horrekin nahiko asarratu nintzen. Ez generikoak edo thrillerrak ez ditu dalako gustoko, ez kontrakoa, baina baina horrekin bai hartu nuela olako aserrealdia. Ba, protagonistarekin tankera baduzu, eh? Bai. Ez dakit medikua zaren, baina... Ez naiz medikua, ez naiz medikua. Eta gero... Lehen aipatu duena, bada, multzo zabal bat, pues, bueno, batzuk hor mugan gelditu direna, baina ni ez gustatu baino, pixkat, decepzioa edo pena hartu dut, bueno, zuk aipatu duzun pelikula korearrarekin esate baterako Sanso zuzendari ezaguna da eta ikusi dizkiot hainbat pelikula eta bueno, espero nun zinemaldira ere olako film eder bat, bikain bat ekartzea, baina ez da lakori gertatu. Batzutan olako izen ezagun samarrekin edo bestelako zinemaldietan ibili diren zuzendariekin dudan sensazioa da Donostiko zinemaldira ekartzen dituztela zirkuitoan dauden beste zinemaldi handi hoietan hartzen ez dituzten pelikula. Tarduan batzutan baliatzen dute zinemaldiak kasuntan baliatzen du zuzendariaren izena, prestigioa. Baina zuzendari hori esoto den etortzen bigarren mailako edo film txiki batekin, ez? Korearrarekin atzo sensazio hori izan nuen eta gauza bera gertatu zait bueno, oain goizan goiz ikusi dugun pelikula japoniarrarekin. Espero nuen azkenengo txampa potentea izan entzela. Ikari zari zara. Bai. Eta bueno, pues atzo gauean korearra eta orain ikusi berri dugun ikari honekin pues pizka bat decepzio hartu dut. Eta gero paesaren gandik, el hombre de las mil caras gandik gehiago espero nu. Sona dut ezaguna da historioa, baina nik uste pertsonai horrek gehiagorako ematen zuela eta are gehiago, bueno, Alberto Rodriguezen eskutan izan da pelikula, ez? Baina bueno, nik uste hor nahiko enkorsetatuta gelditu zala, bueno, errealitate hortan eta ez duela jakin nola hortikan ies egin. Jakina da beti ere ez zarela batetik zuzendariak alduelako, beste batzutan ikusleak berak ere ez duelako topatzen borobiltasun hori, baina hori ere gertzen da zinemaldian. Baina zuri kasunetan sail ofiziala tokatzen zaizu. Perretan egongo bazina edo zuzendari berrietan akaso ba erosoago ere egongo zinetan. Bai, baina hortan ez dugu aukerarik eta gainera Xabierre komentatu duena, gero hor sartzen zara tristezia eta etxipenaren zurrunbilo batean eta zaila da hortikan ies egitea. Egia esan, beste batzuetan ni gogoan dut bueno, beti bazela pelikula simpatikoren bat, sikiera komedia ez, baina bueno, komedia ukituak zituena, baina oraingontan, hombre, hola pixka bat xamurrena edo de Giant izan da bere bai gauzekin. Bai, baina bueno, pixka bat olako ukitu positibo bat eman nahi zuena, nahiz eta gero bueno, pelikula esatzaidan gehiegi gustatu. Baina bai, sail ofiziala gogorra izaten da alde horretatik. Ez dakit, ze puntutara ino, gure gizartearen isla den, edo azkenean, hautatzaileek duten gusto eta saletasunen ondorioa den. Ez dakit, benetan munduan dabiltzan zinemagile guztiek hola ikusten duten gure gizartea, baina egia da, biolentzia nun nahi eta bereziki gazteekin lotutako bortizkeria ikusi dugu pelikula askotan
etxituta dagoen gazteria bat da jaso duguna, eta ez dakit ze puntutaraino hori errealitate bat den, edo, bueno, pues, hautatzaileek hartu duten bide bat, edo kasualitate hutsa. Bueno, orduan eskatzen diogu, 75. ekitaldirako, mesedez, hautatzaileei, film argitxuren bat edo beste ere sartzeko bilduma horretan, eskertuko genuke. Edo bilduma guztietan, egon badauden arren. Tatera, ikusiko dugu ere, urrezko maskorra, irizarsaria eta beste ere banatzerakoan, ea, zuekin bat egiten duten, edo ez. Ba, Gontzal eta Xabier, eskerrik asko guren izateagatik, atxeen hartu iganetik aurrera, eta urren urtera arte aukerarik bada. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Eta zuekin batera agurtuko dugu gaurko saioa izan ere, dakizuenez, argiak itzaltzeko unea iristen zaigunean, Salo ofiziala izaten dugu protagonista, trailerrak eskaintzen ditugulako, eta gaurkoan Ikari, japoniarra da tokatzen dena, eta justu azkena, dagoeneko Gontzalek aipatu dizuena. Trailer horrekin utziko zaituztegu, eta bihar itzuliko gara, Zurolako butaka saioan, azken saioarekin.